Zer moduz egin duzulo, Arikoitz? Oso gaizki. Atzo bakarrik 15 zerbeza nituen, eta oso gaizki egin dut da. Aldea zu jarri garagardo bat, mesedez. Bai. Arikoitz, arazo bat duzula uste dute? Bai, azken handi honetan garagardo asko edaten ditut, eta ez dago inor begitzen dagoena. Badakizu norbait lagundaldi dana. Bai, lagunik bat daukat, arazo hauetan aditua dena, lagu da bere telefonoa, deitu eta zure arazoa konponduko dizkizu. Ba, orain dituko dut. Ni asker. Venga, ondo, venga. Dituko dut zenbaki hori. No? Bai. Esan diatela zu laguntzen duzula zenbait arazo konpontzen. Eta ni kalkularekin arazoan ditut. Bai, lasai etorri hurrengo igandean goizeko 10:00 eta denok itxo egingo dugu. Vale. Hor ikusiko gara, pues. Venga, agur. Vale, agur. Hombre! Naiz eta drogekin arazoak izartu nahi ditut, nire lagunak galdu ditu, nire zuzentzu lagunak bakarrik jartzen da izelarekin drogatzeko, nire familiarekin arazoak ere izaten nahi ditut eta munduarekin ere. Begira, nik ere gauza txarrak ditut, eta badaukat txartel hau zur deitu onera, eta ni joango naiz egamean, agian ikusiko gara elkarrekin. Eskerrik asko. Horregatik. No? Haupa egunon, bai. Ni Julen naiz eta drogekin dauzkat arazoak konpondu nahi ditut eta hori. Eta komentatuko dizut gehiago, esan didate terapia bat dagoela, talde terapia bat eta apuntatu nahi. Bai, lasai etorri hurrengo igandean goizeko 10:00 eta denok itxo egingo dugu. Bale, ados ikusten gara itandean, 9:00, ezta? Bai, agur. Aizu, arratsalde osoa daramazu hor apostuak egiten. Ez duzu uste momentua dela usteko ja, edo zer? Nore uste duzu zaila zu nire bizitzan sartzeko isildu eta jarraitu zure bizitza putarekin. Sartuko dut dena zazpira, venga ba, diru guztia. Galtzen badut, dirurik gabe geratuko naiz. Ezin dut sinetxi. Dirurik gabe geratu naiz, zer egingo dut orain? Opa, Arikoitz, zer moduz? Zer moduz? Venga, cargando la media azul. Venga, Arra, jarri garagardo pare bat. Ados. Sale. Bai, atzo, hemen dagoen Rurika Foraster eta dirurik gabe geratu naiz. Arazo bat daukat. Nik zagutzen dut lagun bat, lagundak duzuna, deitu zepatzen dira, eta No? Bai, kaixo, bai, jortxara ez? Bai. Bai, esan dit lagun bat, laguntza ematen duzula arazoen txako. Bai, ni arazoa dut jokoekin. Bai, lasai etorri hurrengo igandean goizeko 10:00 eta denok itxo egingo dugu. Bale, igandean ikusten gara. Sartu zaitezte guztiok. Kaixo guztioi, gaur jolas bat egingo dugu zuen arazoekin bukatzeko.
Eta ariketa honetan egingo duguna da argazki batzuek erakutsiko dizkizue, eta horrela ikusiko duzue nola bukatu alduzuten, ez baduzuen adikzioa duzten, eta horrela kontzientzia hartuko duzute. Kaixo, Hugo, hemen dugu ludopata baten argazki bat, esaidazu zer ikusten duzu. Ba, ikusten dut nola pertsona bat bere pertenentziak poker parte batean apostatzen dituela. Bai, hemen adibidez, zure familia. Imaginatu zure familia, nola dagoen zu ikustean, eta zenbat min egiten diozu. Egia asko mindu ditut. Eskerrik asko ez dut berriro aposto egin. Opa, Galikoitz, hemen dugu alkoholiko baten irudia, zer esan aldiazu hori buruz. Bueno, pues ikusten dut pertsona bat oso triste dagoela, eta horretarako alkohola edaten ari da, bera uste duelako horrela konponduko dela. Zuk uste duzu zuk egoera honetan zaudela? Bai. Ba, hau aldatu behar dugu. Aldatuko dut! Apa, Julen, hemen drogadito baten argazki bat dugu, uste duzu egoera honetan zaudela? Bueno, oraindik ez, baina aldean nago, bai. Bai, imaginatu zera ere pasatzen zure familia zure errobagatik. Bai, oso gaizki pasatzen dira nire ustez. Ba, uste duzu hori aldatu behar duzula? Bai, uste dut momentua hartu dela. Ba, espero dut kontzientziatu izatea eta ez errepikatzea egiten duzun gauza. Espero dut esan duzuena egia izatea eta zuen arazoak ustea lortzea. Ai, gara.